zuek pentsatu, amazortzi urteko neska bat aipatu dut, ez? Amazortzi urteko neskek hemen, talde hegemonikoan daudenak, ez? Daudenek, nola pasatzen duten aisialdia, ez? Zer egiten duten? Eta aisialdi mota hori, familia guztietan, ez? Beste herrialde batzuetatik etorre direnak, ea haientzat ere aisialdi hori egokia den. Zerekin dago lotuta gure aisialdia hemen? Konsumoarekin, dirua gastatzearekin, ez? Ez pizza, sinema, ez dakin ora, ez? Alkolarekin, ze horrekin daukagu, tolerantzia maila bat, ulertzen dugu gure semeala beguk esango diegu ezetz, baina ulertzen dugu haiek edango dutela, ez? Baina familia batzuetan hori da debeku potente bat, ez? Eta gero flirteoarekin, ez? Eta familia batzuentzat ere, ba hori da, ez da egin behar den gauza bat, neska batek ez du hori egin behar. Orduan horrek egin batean azaltzen du, momentu batetik aurrera, ezaugarri horiek daudela banaketaren azpian, ez, ez dira juntatzen hauek eta hauek, ja, baina nola pasatzen dute aisialdia, ez da? Lokal batean, hor guraso batzuk sartuko lirateke, eta beste batzuk berriz duen, hor hobe daude hor ez dira bustitzen behintzat, ez? Orduan, hemen badaukagu, fin,